Olmeken, maien eta azteken arbola santuaren fruitua miresten dugu euskaldunok ere, kakaoa eta txokolatea alegia. Baina nork ekarri zuen produktu sakratu hau gure artera, zein inkisidorek, lekamek, fraidek, militarrek edo merkatarik? Zelan hasi ginen txokolatea lantzen eta hartzen? Ze emozio pizten dira gure barnean txokolate hitza entzutean? Lan honek biltzen ditu euskal ikertzaile, txokolategile, historialari, argazkilari eta idazle batzuen lanetatik jasotako datuak, bitxikeriak eta idazkiak. Txokolateak Euskal Herrian utzitako arrastoaren argazkitxo bat da. Kakaoa hitza erabiltzen zuen Olmeka herriak orain dela 3500 urte, kakao edo txokolatea izendatzeko. Olmekak Orinoko ibaiaren inguruan bizi ziren eta haiek hasi ziren fruitu berezia erabiltzen. Olmekak hasi ziren baita ere kakaoaren zuhaitza landatzen. Artoa landatzeko erabiltzen zuten teknika berdina erabilita. Gerora, maien erlijio errituei buruzko ilustrazio ia guztietan agertzen dira kakaoa izeneko kakao babak. Zuhaitzari kakabentil izena eman zioten. Maiek kakaoa landatu zuten Kristondorengo 900. urtera bitarte. Kultura aztekari buruzko ikerketen arabera, toltekek kakao babak transformatzen ikasi zuten eta txigortu eta eo egiten zituzten maiek bezalaxe. Ko. Orinoko ibaia, hori bai hori. Hori bai hori, ko. Kolkotik behera, marroi kolore eta zaporea. Ko. Kikaratik ikarara, kakaotik kakaora, lokatzetan zamaren oinazeak, Orinokoaren zainak, txokolatearen ordainak. Ko, kolon kolokan, jainkoen jana eta zama. Hasi banatu, landatu, batu eta garraiatu. Ingurukoak akatu eta historia asmatu, moldatu, garatu, bitartean ko.